Gladius Esgrima Klubak Irunen 10 urte betetzen ditu aurten eta beraz hori aitzaki hartuta klubaren osasunaren inguruan ariko gara, bertako sortzaileetako bat eta gaur egungo entrenatzailea den Alex Priorrekin. Kaixo Alex, zer moduz? Kaixo. Bueno, aipatu dugu 10 urte betetzen dituzuela, Gladius Esgrima Klubak betetzen dituela Irunen. Nolako balorazio egiten duzu, labur-labur, 10 urte hauena, ez dakit, urte muga berezia da, 10 urte betetzea, eta, ez dakit nola sentitzen zareten horren aurrean? Oso harro, egia esan orain dela 10 urte, hasi ginen 4 pertson, literal 4 pertson ginen, nire entrenatzaile eta beste 3 pertsonak, eta gaur egun 25 pertsonak gea hemen kluban, hasi oso pozik. Kostakaz ez da oso kirol ez ezaguna, esgrima, baina pixkanaka lortzen ari gera. Aipatu duzu 4 pertsona, ez? Hasi zinetela klub honi forma ematen edo, ez? Kirol hau sustatzeko asmotan Irunen. Nola hasi zineten bereziki? Hasi ginen, udaletxea eskaintzen zituen kurtso batzuk, eta ikusi genuen hemen Bidasoaldean jendea, galdezka hasi zinen, eta pixkanaka jendea puntatu ziren, baina genukagun problema zantz adina murrizten zutela kurtsoetara. Orduan erabaki genuen kluba sortzea, orduan guk erabakitzen dugu adine gabe jendea gaur egun txikiena edo gazteena 7 urte ditu eta helduena 55 urte. Orduan jendearentzat ere da oso kirol ona egiteko edozein adinetan. Nolakoak izan ziren, ez? Hasierako pauso hori pesatzen dut, ez zineten zerotik hasten, baina forma eman beharra zenioten klub horri, ez? Eta ez dakit pentsatzen dut, ez zela erraza ere izan, ez? Ez ezan erraza, batez ere papeleoa, nien batez ere naiz maizua, ez entrenatzailea papeleoa pizkan nire momenturi onenena, baina nire anaiarekin batera atera genuen, eta oso gustora. Orain ari gera disfrutatzen, pena merezizun egindako lan hori. 10 urte dira eta pentsatzen dut 4 pertsona horietatik, ez, gaur egungo 25 horietara pasatzea, poliki-poliki egin duzen prozesua dela, baina lortu duzu, ez, leku bat edukitzea hemen Irungo kirol kluben artean. Hori da, eta gainera oraindik 3 kirolari horietatik oraindik dago bat, gure artean beste batzuk jondia ikasketatik kanpora, baina bera ere ikusten du nola igotzen da esgrima Irunen. Zu hor 10 urte horietan egon zara, ez? Aipatu duzu entrenatzaile hasi zinela eta oraindik ere bazarela, aurretik ere pentsatzen dut esgriman aritua izanen zarela. Kirol gutxitu bat da, ez? Ez hain ezaguna hemen inguruan eta orokorrean ere. Nolakoa da esgrima edo azaldu pixka bat nola den esgriman aritzea zer lantzen den? Batez ere azaldu esgrima kirol bat da. Jende usten du, bakarrik pelikuletan ikusten da, baina hori beste esgrima mota bat da, baina ere kirola bezala egiten da. Eta helburua da gure aurkareari ikutzea, boxeo edo taekwondo karate bezala, baina hemen erabiltzen dugu ezpata, sablea edo floretea. Orduan gure helburua da aurkareari ikutzea eta aurkaria guri ez ikutzea. Oso kirol azkarra da, ikutu bat agian iraun dezake segundo bat baino gutxiago. Orduan batez ere lantzen dugu erreakzio abiadura eta horrelako ariketak. Teknika haunitz landu behar da kirol honetan. Teknika egiten duguna da ariketak errepikatu, azkenean burua bakarrik egiten du. Ez duzu egon behar orain eraso behar dut, ez burua badaki zerein eta gorputza egiten du. Individuala den kirol bat da, hasiera batean edo, ez, ematen duen ez ere erran dezakegu. Baina, zuek ere familia txiki bat sortu izanen duzu eta taldeka ere, ez, edo taldea ere osatu izanen duzu. Ni esaten dut kirol individuala da, oso ondo esan da, baina bakarrik ezin dezakezu hobetu. Beti behar dezu norbait. Zu baino hobeagoa edo zu baino txarrago beti dago zerbait egiteko edo praktikatzeko. Orduan gure taldean familia bada egiten dugu danan denen artean. Momenturo aldatzen dugu bikoteak, berdin zaigu handia txikiekin edo gaztena mutila genezkak, berdin zaigu azkenean sortzen den giroa hain ona da, azkenean denen nahi du denen aurka. Orduan hori oso harro gaude horretaz.
Hala ere, aipatu duzu ez, ez duzuela adin mugarik, baina pentsatzen dut mailaka edo banatuko duzuela nolabait entrenamenduak eta banatuko dituzuela modu horretan, ez? Bai, sortea gau ni nago eta gero beste entrenatzaile bat praktiketan orduan errazago da, ez? Bi edo 3 taldeak sortu genibelari banatuta eta bai, badakagu esango genuke denbora gehiago darmatzanak ginerekin daude, eta horiekin orain martxoaren 28-29 goaz Bartzelonarako txapelketa, da internazionala, eta bai, pixkanaka hori ikusteko zer den txapelketa. Hortaz, aritu behar ginen baita ere ez, txapelketen inguruan, edo zuek parte hartzen duzuen txapelketa horien inguruan. Aipatu duzu, hemen inguruan eskualdean aritzen zaretela lehian, ez, igandetan, uste dut. Baina, aipatu duzu nazioartean ere zabiltzatela, nola da hori? Bai, igandeetan goaz Donostira, esango genuke liga eskolar bat bezala, bakoitzak txapelketa egiten du bere eskola bezala. Eta gero klubarekin jouten gea hori Bartzelonara, gero maiatzan goaz Madrilera, gero ere Valentzian badago beste txapelketa, azkenean bai mugitzen gera. Eta batez ere umeei asko gustatzen zaie. Ez dakit txapelketa, baina bidaiatzea bai gustatzen zaie. Bai, eta hor ere ez, eskuratzen dira bertze motatako, ez dakit nola erran ez, baloreak edo, azkenean hemen zuen artean ari zarete lantzen, teknikoki, kirola praktikatzen, baina azkenean lehiaketak ematen duen ez, bertze aspektu batzuk edo bertze ez. Hemen erakutsi dezaket gauzak, baina gero haiek bere kabuz ikusi behar dute eta txalpeketetan ikusten da maila ezberdina dela, esperientzia oso berezia, nerviotasun horiek, azkenean ezberdina dira txapelketak. Txapelketa horietan parte hartzeko ere entrenamenduak egin beharko dira, noski. Eta haunitzek ere, haunitz ez dira ohartu izanen, hemen hartaleku kanpoan, baditugula marka batzuk eginak eta bertan entrenatzen duzu. Bai, oso gustora. Egia esan, guretzat, hau da publizitate hoberenaz. Hemen etortzen den jende guztia ikusten gaitu kanpotikan, eta beti dago norbait zer egiten duzute hori da, esgrima edo, zehose galdezka, eta umeek hemen ere hiriaren erdialdean gaude, así que oso konten gaude hemen. Astean bitan entrenatzen duzu, ez? Asteazkenetan, ostiraletan, 6-tik 8 arte. 2 ordu, eta hor gauza desberdinak lantzen dituzu pentsatzen dut, ez? Bai, pizkal mugimenduak, pista nola mugitu behar diren, eta gero sablarekin hori, teknikak eta konbateak ere bai. Hori dira ume nahi dutena, bai, konbateak. Aipatu duzu, hasieran ere errandugu ez duzuela mugarik jartzen, eta pentsatzen dut taldea ere irekia dela ez. Bai. Kursoarekin batera, ikasturtarekin batera hasten duzue denboraldia, baina hor edonork probatzen aldu edo edonor etortzen alda probatzera nahi duen momentu. Bai, normalean eskaintzen dugu aste bat doenik, ikusteko, probatzeko edo beste bat dut ere bai zen, hola. Kirol berezia da, agian egun batean, ez duzu ez, gauza horiek harrapatzen, normala da. Orduan, eskaintzen diogu hori, aste bat, 2 aste probatzeko doinik, eta gaur egun probatu duna gelditu da. Así que, bai, ondo goaz. Esatzen dut, haunitzetan aurrak izaten direla ez, hasi berriak direnak edo, zerotik hasten direnak, baina helduak ere izanen dituzu ez, horrela, probatzen hasi direnak eta gelditu direnak, edo ez, heldua direnean ja, hasi direla esgrima probatzen. Bai, gainera orain dela hilabete bat, etorri izan emakume bat galdezka esgrima eskintzen genuen hemen Irunen, eta ez honon bai. Eta bera 45 urte azka. Eta sartzen da txikiekin, lehenbizik brogatu nahi du, lehenbizi teoria pixkat, eta gero jasiko gea, eta bai, oso pozik dago bera, bai. Gero, nitzek ere aipatzen dute esgrima edo iruditerian dagoen, ez, hori da esgrima, elitista dela edo, dirua kostatzen duela, ez, eta garestia dela, baina horrela da benetan? Ez da. Adibidez, konparatzen dut futbolarekin, ez, beste puntan dagoen kirola. Esgrimako ekipamentu guztia, agian €120 kostatzen dezake, baina ni orain dela 15 urte hasi nintzen, eta oraindik hon daukat traje hori orduan.
Bai, agian adibide, lehenbizi bai da pixkat garestia, baina gero amortatzen duzu egunetik egun. Gero erosten duzu erralako kamiseta edo zapatia batzuk, eta ja diru hori pasa dezu, orduan... Eta horiek urtero berritu behar dira gainera. Hori da. Orduan, ez dut uste garestia dela ez. Eta gainera hemen usten diogu materiala, kluba guztien du, gero bakoitzak nahi badu bere material bere ukitzea ere bere aukera dauka, baina berez gu daukagu materiala prestatzeko. Beraz aukera dago, ez? Probatu eta, hasiera batean ezer erosi gabe edo gauza gutxi erosita, hastea probatzen. Eta denboraldi honi begira, aipatu dugu, 10 urte betetzen dituzuela, ez dakit zerbait berezia duzuen pentsatuta hori ospatzeko edo nola ospatuko duzuen hori? Bai, badaukagu zerbait berezia ekainean. Hemen Hartalekun, oraindik ez dakigu nola egin oso ondo, baina etorriko da Donostitik Ignota esgrima taldea egiten du esgrima mediebal. Da, nahi dugu hemen ikusteko ere bai beste esgrima mota, ez bakarrik esgrima deportibo esango nuke, baizik eta esgrima mediebal, mandobleekin, ez dakize, kasko bereziekin ikusteko hemen ere agian ez dakit urte batzuetara ere hori sartu edo gutxienez hemengo bai umeak bere familia eta hemen artikulatzen jendeak probatu edo ikusteko gutxienez beste esgrima mota. Ederki, hori izanen da ospakizunetako bat, baina, zuek ere, martxa zabete, lehiaketan zabete, aipatu duzu ez, hurrengo hitzorduak zeintzuk izanen diren. Zer izanen da helburua edo, aurtengo esgrima klubaren helburua? Zer lortu nahi duzue, bereziki, ezakite individualki kirolariren batekin edo klub bezala ere, badago zerbait burutan aurten lortu nahi duzuena? Bai, batez ere, ume gazteenak jutea txapleketara. Zeia 14 urteekin pixkat ikusteko zenbait daukaten eta txapelketan jun pixkanaka gauzak hobetzen. Eta gero ekainean da Espainiako txapelketa eta hor aldeen hobeto egin. Gero ere gustatuko litzateke oraindik ezin dezakegun, baina hurrengo denboraldian talde bat sortu. Ere dago txapleketak individualak, baina batez ere daude txapleketa taldeak egiten dianak, eta orain egun 10 urtetan ezin dezakegu talde bat sortu, ze behar dira 4 pertsona adin beretakoak. Eta oraindik ez dugu egin, baina gustatuko litzateke eta nire ustez hurrengo denboraldian bai lortuko dugu, eta izango da hemen Irun lehengo aldia hori lortzen dana. Ederki, bukatzeko, aipatu dugu, 10 urtetan poliki-poliki hazi egin zaretela, geroz eta jende gehiago hurbildu dena zuengana, baina agian hau aditzen ari den norbait zalantzan badago, ez, etorri edo ez, probatu edo ez, zer erranen zenioke edo zer azpimarratuko zenuke emanen diola pertsona horri esgrimak? Batez ere, ondo, hemen dagoen giroa, familia, entrenamenduak oso divertigarriak dira, da kirol bat segurazki inork ez duela probatu, eta gutxienez probatu. Telebistan gutxi ikusten da, eta bizitzaia ikusi dugu COVID eta gero probatu egin behar dira, gauzak egin behar dira. Etxean hori da oso erosoa, baina azkenean hori ez da bizitza da gauzak probatzea, eta hemen dagoen aukera nire ustez da paregabea eta probatzea gutxienez gerturatu da probatu. Gustatu badiate oso ondo, bestela gauza berri bat probatu duzu eta listo. Ederki, mila esker, abeskorekin izateagatik eta zorionak egin dituzuen 10 urte horiengatik. Eskerrik asko.